dago eskubiderik. Gizona jasangaitza da. Zein, Iñaki? Norba, bestela. Zezak arrazaren batzuetan. Asko jakingo du ikasgaia, baina ez daki eskolak ondo ematen. Bani gustura gonaiz. Gustura, ne zuregatik etorren naiz bere eskolara, baina enez bueltatuko. Ez da inbesterako izango. Ikasturte hasieran ere esan nuen enintzela etorriko, eta ara, Zer? ba urrian arazoia nuela, eta orain berdin pentsatzen dudala. Ba nik ez dut zuk bezala ikusten. Pentsatu, Amaia. Zenbat ikasle izan gara gaur? 9. Hortxe duzu proba. Taldean 25 ikasle gara. Ikasturte amaieran, zu bakari joango zara, Iñakiren eskoletara. Bai, egia esan, bere eskolak ez dira oso atseginak. Ikusten, zu gauza bera pentsatzen duzu. Bai, baina gaia oso interesgarria da. Ikasgai hau nire kabuz prestatuko dut. Lan pila bat egin beharko duzu. Masterrean oso garrantzitsua data. Ez zait inporta, enaiz bueltatuko. Eta ez saiatu nik konbentzitzen mesedez. Ez da, saiosu. Bakarrik etorriko naiz. Gainera, irakaslea zerratu egin zait, ez dut ulertzen. Josu, lo hartu duzu. Starritzekoa. Eta gainera, ez da eserretu lo hartu duzulako. Zeratik ba? Zurrunga egin duzulako. Bueno, ez zen hainbesterako izango. Babua?